Ongi etorria Ilarte bizi elkarrizketetara. Hemen gabiltza kontu kontari heriotzari buruz. Munduan zehar herri-herritu ezberdinak daudela, hitz egingo dugu, aipatuko ditugu gaurkoan, eta gorpua bideratzeari buruz, hasi ezkero, makinatxu bat ohitura daude. Gurea beti normala iristen zaigu, eta besteenarekin harrituta gelditzen gara. Eta kontua da horrela gabiltzala munduan zehar, ez? Gurea normala dela pentsatuaz, eta besteak berdina pentsatzen dute, gu gaitxik, zera baino arraroak garela. Ordan, adibide batzuk, esatearren, ez? Kristauek bella egiten dute, bella egunak izaten dituzte, gorpuaren inguruan, orain arte behintzat ohitura bezala, ez? Eta pixkat alkarri babesa emateko, eta gerora lurperatu edo erraustu egiten da, kutxa batean eramaten da gorpua, eta gora begira, lurperatu izan da, orain arte. Musulmanek, beraien aldetik, ahalik eta azkarren lurperatzea dute ohitura, zapi zuriekin bilduta egiten dute, eta mekara begira egoten da gorpua albo baten gainean jarrita. Hinduistek, tradizionalki, erre egiten dute, eta tradizionalki, adibidez, egurrezko txalupa antzerako batzuetan jartzen zuten gorpua, egurrarekin, sua emon, eta errekan utzi, ezta, erretzen. Parsiek, adibidez, zaiek jan alizateko, gorpua usten dute, altura baten, aidean, hori delako beraientzako duintasuna. Beste adibide bat, Asialdean herri batzuk gorpuak usten dituzte beraiekin, etxean izaten dituzte, hileta duina egiteko dirua bildu arte. Egiten dituzte hilobi etxetxo eder batzuk, ezta, hilobitzat. Orduan hor izaten dute gorpua beraiekin, inolako arazorik gabe, beraien gorpua zaintzeko teknikekin. Eta beste adibide bat, Madagaskarren adibidez, urtean behin, gorpua hilobitik ateratzen dute, zapi zurian bilduta, da musika eta dantzekin ibiltzen dira herrian zehar, ezta? Pixkat ospakizun hori egiteko eta hildakoari omenaldia egiteko. Orduan, denetarik dago. Gurea normala dena ez da inormala beste batzun begietan, eta guretzako harridura dana, beraientza zera baino normalagoa dela. Ez? Dena da maitasuna adierazteko moduak. Eta hor oso liburu interesgarria daukagu Caitlin Daudinena, From Here to Eternity, hori ondo pronuntziatuta. Euskaraz ez dago, gaztelaniaz desde aquí a la eternidad dago itzulita, eta frantsesez ere ez dago, nidaki dela ez dut aurkitu. Orduan, aukera baduzue irakurriz, hau Caitlin hau da funeraria alternatibo bat sortu du, oso berezia da, umorea handikoa da, eta liburu horretan egiten du munduan zehar bidai bat, eta kontatzen du herrialdeetan gaur egun ze gertatzen dan, ze ohiturak dauden, eta zertan dabiltzan. Oso interesgarria da, tabuak apurtzen joateko, eta beste herrietakoak ezagutzeko. Gaurkoan, Artazara etorri gara, leku ederra da, da normala da hemen ur ederra izatea, ez da, holako edertasunen erdian. Eta bere etxeko ateak ireki dizkigu miarra izanenek. Finlandiako heriotza ohiturei buruz hitz egingo dugu gaurkoan, eta bien bitartean ere beraien ama Helka Risanenen omenaldia egiteko baliatuko dugu. Miaren ama, Helka Kyllikki Pohjola, zan, Finlandiako Lavia herri txikian jaio zen, 1926an, gero Reino Risanenekin eskondu zen, eta ohitura zen bezala abizena aldatu zuen, eta 1973an, beraien lehenengo alaba jaio zen, Mia. 80an, Mia Euskal Herrira etorri zen, familia sortu zuen, eskondu zen, eta euskaldundu egin zen. Eta hortik, eleaniztasunean biziden familia sortu dute. Hor, beraien etxean, Euskara eta Finlandiarra egunerokotasunean segundu batetik bestera entzuten dituzu, aldatzen, pinpanpan, eta gero kanpotik etortzen denien jendea gaztelania eta ingelesa normaltasunez hitz egiten dute denek. Mia, eskerrik asko gonbidapena onartzearren eta etxeko ateak irekitzearren. Eskerrik asko zurin ere etortzeagaitik. Oso gustora erantzungo izkizut galdera hoi. Eskerrik asko, gure asmoa zen Finlandiako ohiturak eta heriotzaren ohiturak ezagutzea. Hor, zer da zuk gehien harritu zaituen ohitura
eriotzan egiten diran errituen inguruan. Etorri zinanean 80. hamarkadan, da hemen murgildu, eriotzak gertatzen zirenean, zer zan zuretzako harrigarriena zuen herrian ez dana egiten, eta gainera, bai, zuretzako dela, zer da, hau? Bai, bi gauza aipatuko nituzke hor, lehenengoa zan, hildakoaren gorputza zure begien aurrian, jende guztiak, nahi duen guztiak ikusi alizatea. Zuenean hori ez nuen inoiz bizi, ona etorri aurretik. Eta bestetik, hilerriak nola dian arrizkoak. Arria, alde guztietan arria o porlana. Porlana edo marmola. Edo marmola, arri garestiak eta hori. Finlandia oso herrialde zabala da, lurra nahi aina dao, lurra laua da, ez da arazoik hilerri bat edozein lekutan sortzeko, eta lekua dao, betetzen bada oaingo hilerria, zabalduengo dugu. Orduan, ia mundu guztia lurperatzen da, izan kutxan edo izan urnan. Eta lurraren gainean, ez da jartzen harririk. Harri bat izena eta jartzeko, bai, vertikalean, baina gero lurraren gainean ez da jartzen marmolik, ez harririk, ez ezer. Lurra usten da. Kontua da, neguko temperatura hotzoiekin marmola adibidez hautsi iten da. Karo. Izoztu eta desizoztu tarte horretan, hilabete batzuk basatzen dira, gabez izoztu iten dala, 15 gradu 0 azpitik gau guztian, eta gero egunez, 0ra iotzen da akaso, eta gero berriz hor. Sartatu. Harri nobleak ez dute irauten. Bertako harria izan leike granate, ez nola, granate esaten da? Ez nola. Granitoa. Granito. Bai, granito. Granitoak, bai, irauten du. Eta bertako harriak nola izotzaroan, izotz kilometrotako izotz pixu horren azpian egontzan, horiek irauten dute. Monolito horiek edo harri horiek, izenak idazteko horiek, askotan moitu iten dira, eta noixean behin okerra zuzenduin behar da, norbaiti deitu behar diezu, oiz lagundu zazu, borke atera berdeu, basea ondo jarri berriro, zen uda berriro gertatzen dira. Aldaketan, lurra aldatzen da, temperatura aldatzeran. Beira. Hor, zuen herria luteranoa da, tradizioz, erlijioa, gu Euskal Herria katolikoa izan da bezala, zuena luteranoa izan da, ez da? Ze horrek eriotza goituretan adibidez, jarraitzen du luteranoa izaten, edo olia laiko edo ateoak gehiago daude, zuk nola ikusten duzu zuen herria orain? Bai, protestante luteranoa da herria, eta estatuak Elizarekin alako, eskontza bat egin zuen. Nola bait, Finlandiako estatua sortu zen, oen dala 100 urte. Bestelan, aurrerago egon zen, noren azpian? Aurrerago egon zen, Tsarren indarren azpian, Errusian azpian. Eta horren aurretik Suediaren azpian, Suediako garaian iritsi zen katolizismoa, baina, ohitura gutxi errotu ziren herrian nahiko oso isolatua bizi izan, herri txikia, jendea basoan, lurralde handia, etzan olako batasun bat, Finlandia izateko, herri batzuk zeuden. Orduan, pelota moduan, botatzen zuten, ondoko estatua handi hauek, independentzia lortu arte. Eta independentziakin batea, horren aurretik ja, ohitura luteranoak hasi ziren sartzen, bai, horiek ere Suediaren bitartez. Eta pentsatzen dut, Errusiar ohiturei aurre egiteko ere indartu behartzien ohitura protestanteak. Errusia ortodoxoa izan da, ortodoxo ruso izango da, bai. Orduan, hoiei ere, hoien gandik bereizteko, behartzen luteranoa errotu. Orduan, izan zen, identidadea sortzeko tresna bat, hizkuntza eta erlijioa ere bai. Segurazki bai. Eta evoluzioa, adibidez, gaur egun, ze presentzia dauka erlijioak ohituretan eta eriotza ohituretan? Alternatiba gutxi sortu dira, hemen bezala,
Eta ohitura zaharrak jarraitzen ditugu, bai, bataioetan, eskontzetan, eriotzan inguruan, besteik ez teulako sortu, o ez talako onartu ola orokorrian, eta eriotzaren momentuan, zaila iten zaizu hoietan pentsatzen hastea. Ordun hartzen dituzu, ezagunat dituzun bideoiek, eta... Berdin gaude. Bai. Baina, hoien barruan gero, norbere elementuak sartzea, eta ohitura zahar batzuk kendu, edo arindu, edo hori egiten da. Jendea orokorrean ez da oso sinestuna. Esan nahi dut, ohitura luteranoak jarraitzen dugu, baina no praktikantez, edo hola. Eta hor, gaurko elkarrizketa adostuta geneukan, zuen ama omenduaz, Helka omenduaz, bere hileta kontatzea, da horrela ezagutu Finlandiako hileta oitxurak, edo eriotza oitxurak, eta hor galdetu nahi dizut, ama noiz hil zan, noiz eta nola eman zen bere eriotza? Bai, amak azken 2 urteak edo zarretxe batean bizi izan, Alzheimer gaitzak hartuta, orduan etzan posible bere bakarrik bizi izan azkenengo 15 urtetan, eta etzan posible bere pixuan bakarrik ustea. Orduan, ni hemendikan zaila egiten zitzaidan amaren zaintzaren inguruko gauzak kudeatzea, eta baina, zorionez, nire aizpa gertu bizi izan orduan, eta haren bitartez egin genuen gestio guztiak. Orduan, ama hiltzan, kontatuko dut, nire ustez, amak nahi zuelako hil, jateari uko intzion. Ai, bala. Uste dut. Hori ez dau konprobatzeik, baina amak ikusiko zuen bere burua etzala lengoa, eta ezintzun dominatu gorputza, edo gertutik ez nuen jarraitu, hori esan behar da, baina urtean 3 o 4 jun nintzen, eta temporada pasatzen nuen, eta hori. Baina azken hilabete eta pikon, ez zuen jaten ezer. Orduan, jakin nuenean, ama itzali intzala, urtarrilak 2an, 2018 urtea, urtarrilak 2an, jaso nuen berria, etzan sorpresa, eta erabaki nuen nire bidaia pixkat atzeratzea, hor neon, oain jun, segituan jun, edo pixkat atzeratzea bidaia, jakinda, hileta, gutxienez 3 aste pasa ondoren egingo zutela. Ze hori da ohitura zuenean? Ohitura da, Finlandian behintzat, eriotza gertatzen danetik, 3 astea, 4 astea, inkluso 5 astera egitea. Eta hori ere, ohitura zaharren ondorio bat izango da, pentsatzen dut, herrialdea oso zabala da, eta jendea ez da bizi Urbi. Jaioterrian. Zure gurasoak, hor herri batean bizizia, eta zu herrira moitu zinen aspaldi, izan leike 300 kilometro, izan leike 1 kilometro, edo 700 kilometrotara. Eta lengusoak ere berdin, osaba izebak ere berdin, jende guztia biltzeko denbora behar da, planifikatuen behar da. Gero beste aldetikan lurperatzeko, lurrean zuloa egiteko, negoan imposiblia da. Claro, izoztuta, ezinezkoa da. Elurtuta eta izoztuta. Teknikoki bada posible gaur egun izotzori urtzea, berogailu batzuen bitartez, urtzen dute, justu zuloa inbardan leku hori, eta zuloa egiten dute, eta lurpretzen dute, baina komenegarria da udaberrera arte itxoitea. Zen zuk indarrez urtu duzun lur hori gero, udaberrian dana urtzearekin batea moitzen jungo da. Ez da zuk jarri dezun bezala geldituko. Ez harriak, ez kutsak, ez ezer. Orduan, erronkak ditu kontu honek. Orduan, 3 aste, entzundan eukana zen, Suediako gobernuak debekatu zuela hilabete baino gehiago atzeratzea. Eriotzatik
hileta edo lurperatzera edo bitza gorpua bideratzera, ezta? Hori, hilabete jarri zuela, hilabete baino gehiago ezetz. Nahi. Ordan bera inguruko ohitura bada tradizioti datorrena. Pentsago, ez? Gurean legeak derrigortzen hegoaldean, ez iparraldean, hegoaldean derrigortzen du 48 orduko epean lurperatzea eta zuena klimak izango du horrekin zer ikusia eta bestelako gauzek. Ordun banekin, hori 3 astera gutxienez izango dela amaren hileta. Eta ez nintzen segitan jun, orduan nik adibidez ama ez nuen ikusi hilik. Aizpak ikusi zuen, kutsa batean sartu zuten gorpua, zarretxean bertan, eta nire aizpa juntzan bere 2 seme alaba gaztetxoekin. Nik posa hartu nuen, gaztetxoiek ere beren ama hilik ikusi alizana. Gorpuarekin, ez, gorpua ikustea, ez da, ondo dagoenean gorpua, ez da, istripu bat gertatu danean, baina bintzat hori taburik gabe ikusi alizatea eta maitasuna adieraztea izan dan horrei, ez da, gorpu horren. Así que nik momentu horren argazkia jaso nuen, baina ezin nintzen bertan izan. Eta jun nintzen, aste bete beranduago, gorpua gordeta zutenian, ez da gitzarretxean bertan, edo ospitalean, edo bestela hilerriko kapila o eliza txiki horren azpilan, egongo da olako gordeleku bat, hotzean gordetzeko. Negua zanez, segurazkia hotza berezkoa zan, nahikoa. Zegoen problemari. Hor, zuek beilarik egiten duzuen, gaubelak eta horrelakoak egiten ziran hemen, eta hemen orain egiten da tanatorioetan, egun bat, egun bi, hor jendea biltzen joan, agurtzeko edo besarkatzeko hileta aurretik, ez da, edo zuenean horrelako itxurarik badau? Lehen bai, esango luke oindala 100 urte, etxe guztietan egiten zala bella, zen horren inguruko testuak daude, pinturak daude horren inguruan, ohitura zarra ez existitu zen. Ez dakitzen bat denbora, egun bat, baina bai, inguruko jendea, bizilagunak pasatzen ziren, denbora batez eserita egon, kafia hartu, kontuak esan, eta hori. Adibidez, Karelian, ohitura zar bat da, negar egitea, hau da. Negarlariak. Negarlaria, hori da. Emakume batzuk, agian ordainduta etortzen ziren negar egitea, hilako adren ondoan. Nik hori ez dut ez duzu ikusi. Hor, karo, ni bertzolaritzatik, dakit, bertzolaritzaren lehenengo aipamena da, emakumei 1500 da pikuko, edo, beti nazten naiz, mendea eta urtea. 15. mendeko foru lege zarba da, Bizkaikoa, debekatuz emakumei hildakoei kantatzea. Klaro, kantatuko ziren maitasunez, baina baita kristonak esan, ez? Eta ordan debekoa zen, hiletatik tiratuaz, negar plantak eginez, eta kantatuaz. Eta negar kantuen eta historia munduan zehar aztertuta, Karelian dago negar kantua, baina improvisatu ere egiten dituzte zatiak. Hor mantentzen da, begira. Finlandiako lur horrietan. Neurri batean mantentzen omen da. Nik neuk ez dut, ez naiz bertan egon inoiz. Hori ikusteko. Orduan ere, segurazkin ere, Aiton Amonek ezautuko zuten etxean bela egitearen ohitura. Nik neuk ez dut inoiz. Bizi. Eta amak ez dakit. Amak igual txikitan ikusiko zuen zerbait, baina ez dugu hortazitzen inoiz etxean, eta ez. Ordan zuek egiten, eriotza gertatzen da, gorpu hori zaintzen da, hotzetan, eta aste 2-3 hileta. Usta dut, gertuko familiak, adibidez, nire aizpari, abizatu ziotenean amaren eriotza, esan zioten, oain ordu pare batean, nahi izan ezkero, etorri bisitatzea. Kutsa itxi aurretik. Familia gertukoari ematen zaila aukerari, bai ospitalean, o zarretxean, o etxean ez dakit nola egiten duten, karo. Ez dakit. Eta gero ja, kutsa izten da? Izten da, eta ja ez da gehiago zabaltzen. Ez da zabaltzen orduan. Hemen, ezautunen ohitura hori, hildakoa bere jantziekin, agian objektu importante garrantzitsu bat jarri bere ondoan, zerbait eutxiz hor rosarioa ipini. Olakoik ez da. Nik dakidala ez daiten.
ez du garrantziarik jantzita zer daukan, zuretzako bai, zuk dakizulako, baina beste inorrentzako ez du ikusiko. Nik ez dakit, gure amari ze jantzi zioten. Ez nuke esaten jakingo. Baina bai, hiletara arte gordetzen da. Edo batzuetan, inzineratzea erabakitzen bada, egongo dia momentu ezberdinak, aukera ezberdinak inzineratzeko. Gure amaren kasuan, gorpua, hau da, kutsa, elizan zeon hiletan, baina gero kutsa, ja gordein zuten inzineradorara eramateko. Eta hilerrian kutsa gabe, egin gendun momentu txiki bat ama akordatzeko, gure aita lurperatuta zeon leku horretan, harri horren onduan. Orduan, zuek, ama hil, azte bi irutara hileta antolatu gorpuarekin, gorpua gordeta zegoen, hilerri ondoan zegoen kapilan edo elizanekin hileta hori, eta kutsa errausteko eraman, eta zuek beste momentu bat, beste erritu bat egin zenuten hilerrian ondoan, hilerrian errautzak lurperatuko ziren lekuan, zuen aitaren hilobiarekin bat, hilobian, ez da? Bai, nolabait bi errito izan ziren, hiletarekin batea, baina kutsa elizan lagata, bildu ginen, apaiza bertan zehola oindikan, kantu bat egitera, gerora lurperatuko den leku horretan. Vale. Ohitura zarrai jarraituz. Horrela egiten da. Bai, antzina oindala urte asko ingo zen, kutsa bertara eraman, lurraren gainean utzi, lur hori prestatu arte, egun hortan lurraren gainean uzten da, eta loreak eta kutsaren gainean pilatzen dira. Eta gero beste egun batian, langileak etortzen dira eta lurperatzen dute hori. Ez arete egoten lurperatzen momentuan? Horrez dago erriturik? Hori batzuetan egiten da, bai. Baina normalena da, naiz eta zuloa prestauta egon, hol batzuk jartzen dira, eta kutsa gainean lagatzen dute, eta loreak gainean pilatzen dira. Eta orduan kantatu, edo zerbait irakurri, eta orduan jasaka banatzen da jendea. Eta bigarren erritua izan zen, handik hilabete batzutara, urna, tarte hortan ere anaiak, egin zuen urna, bere eskuekin, egurrezko urna, amaren errautzak urna hortan sartu ziren, eta etxean gordetzen ziren, ni etorri arte berriz udaran. Eta orduan, familia gertukoa, oso gertukoa bildu ginen berriz ere hilerrian, urna hori lurperatzeko. Baina hori gure artean egin gendun. Parrokiako, hilerria zaintzen duenak, usten dizkizu herramientak, zuk egiten dezu zuloa, nahi izan ezkero, Eta beste inor gabe, apaizi gabe, zuk sartzen dezu, eta zuen errito propioa egin dezakezue, edo ez. Agian posible da apaiza eskatzea, guk ez gendun eskatu. Gure artean ingendun, eta tapatu, eta gure isiltasun momentu bat egin gendun, eta hor gelditu zian amaren errautzak. Eta zuek egin zenuten zulua eta sartu. Bitxu hori hilerrietan ere ezin da egin, izan behar da beti udaleko langileek egin behar dute, eta nire gustatu zitzaidan, eta hori gure eskuekin lurra hori ikutu, eta ikusi urna sartzen, eta aitaren tapatu. Ondoan. Hori da, oso simbolikoa, oso ederra zan. Ederra. Bai, benetan zuek egindakoa, zuek dana guzti hori. Eta hor lehen erakutsi dizkidazun argazkietan, eta ikusi dut batetik basoan zenbiltzatela, adarrak eta jasotzen, eta gero hor hileta momentuan denok beltzesko jantzita. Zertzu dira, kontatu horren kontura bizkat. Bai, gure ama basoak maite zitu. Bere aita ere baso gintzan aditua zen, eta orduan beha txikitetikan basora joan izan da, Finlandian basoa asko dago. Asko dago.
Eta gure horrela hasi ginen, tartiamein pixka gogoz kontra, baina basoak ikustea joan behar gendun, pixkat ezautzeko mugak nun dauden, ze arbol mota hasten da ze lekutan, eta horita. Eta irtera horietan amak beti saiatzen zen, amak guregan pixkat bultzatzea saletasun hori. Eta detalle horiekin akordatu ginen, hiru anai arrebek, eta nahi gendun, nolabait ama omen du, berea izandako lur zailean, baso zailean, adarrak jaso. Negua zanez, izeia eta pinoa zeuzkan beren ostoek, beste arbol guztiek, biluzik zeuden. Elur asko zeon, que bota honak jantzi eta basoan sartu ginen, adar batzuk moztu. Zuen basoa, amaren basoa. Amaren basoa izandako hortan. Claro. Eta hango adar batzuk ekarri etxea, elurra lehortu, izotza urtu, eta hoiekin egin gendu nolako koroia bat, ohitura da bezala, batzutan iten da lorezko koroia, baina guk pentsatu genuen, amari gehiago gustatuko litzaioke, bere omen doaz, bere basoko zuaitzen adarrez egitea, eta ez erostea loreak. Eta horrela juntzan, hori da, koroia hori, geho hilerrian gelditu zen, egun batzutan, han seinalatzeko, hemen lurperatu da, edo lurperatuko da, oin dela gutxi hildatko pertsona bat. Eta beltzez hastea hango ohitura da, nik, ez nuen hortaz pentsatu inoiz, Euskal Herria etorri arte. Euskal Herrian ikusi nun, hiletetan jendea koloretaz hasten da. Bueno, lehenago ez, Lehenago ez, hori 70. hamarkadako aldaketa izan da, lehen beltza, eta baina zuenean mantentzen hori da. Ni etorri nintzean gauza aldatuta zeon. Baina, han mantentzen da beltzez hasteko ohitura, eta gaina nahiko zorrotza da ohitura hori. Gizonezkoak trajea hasten dute, beti. Trajea. Traje. Nere anaia adibez oso kontrakoa da, eta bere emazteak. Zion, fundamentuz. Jantziara zizion. Trajea. Ez etorri hemen mendiko txagemarrakin. Nere zenarra libratu zen, koñatak ez daukalako indarrik bere gain. Nik ez dut oso begionez ikusten trajean, hastearen, obligazio hori. Orduan, hor pixka bat aldaketa bultzako nuke. Eta loreak eta aipatu dituzu, baina kantu berezirik eta baduzue? Hileetarako? Luteroren ekimenez nolabait, bada osalmoen liburu bat, kantuak, eliza kantuak, eta arloka jarri dituzte jaiotzaren ingurukoa, eskontzaren ingurukoak, eriotzaren ingurukoak, udaberrikoak, gabonetakoak, eta bar, Kristoren bizitzaren garai desberdinetan kokatuak ere bai. Eta hor hartzen dugu adibidez, eriotzaren inguruko kantuen zatia. Eta hor aukeratu gure gustokoenak. Batzu dade oso ilunak, beste batzuk pixkat harinagoak, o positiboak, danetik dago. Eta gero kantu berriak ere badaude, eta asko sartzen nahi dira, zorionez. Laikoak edo nituz, Elizarekin loturarik ez dutenak? Elizarekin lotura izan dezaketenak, baina ez derrigorrez. Oso onartua dago, herri kantuak ere, elizkizunan barruan entzutea. Agian rock talde baten kantua, baina beste era batean kantauta, izan deske, organoari moldatua, edo... Eta amaitzen joateko janariari buruz, nahi nizun galdetu? Hemen ere ohitura bazegoen, eta oraindik ere egiten da, ezta? Baskaria edo zerbait egitea, baina zuenean, da ohitura, ezta? Hileta eginda gero, janaria edo janariaren bueltan biltzea. Nola da hori? Ohikoena da, gure amarenean ingen duen bezala, elizkizuna bukatu ondoren,
hilerriko buelta eman ondoren, parrokiak daukan etxe batean jutia, sukalde industriala dao, eta gero jangela handi bat, ederra. Eta hori alkilatu iten dezu, eta nahi txanez geho catering bati eskatu, edo zuk zeuk etxerik eramaten dezu. Eta buffet moduko bat jartzen dezu. Lehen, oindala 200 urte izango zen, ohitura antzekoa, baina egun askotarako janaria egin bertzen. Jendea etorriko zen, urrunetik, etzeonez, claro. Zaldiek tiratako karroekin, eta gutxienez gau bat pasatzea. Agian bi ere bai. Eta bide bat lehen guzoak ikusi, eta hori, familia bilkura bihurtu zen hori. Eta horientzeko janaria bertzen. Gaur egun, eguneko bizitak egiten dituzte. Naiz da urrutitik etorri, baina egunez izaten da normalian. Eta kilometro horiek gidatu ondoren, zerbait jan da. Beti dago zerbait. Gazilla pixkat, gozoa pixkat, eta kafetxoa, eta hori. Alkola adibez ez da zerbitzen, ez da ohituraik. Hori seguramente luteranismoan eraginez, bai. Bai, hor katolikoek ez dute problemarik, alkola sartzeko. Irlandesei esan eskero. Gero ja familia artean, alkola agian sartu ezakezu, etxean biltzen bazeate, baina hauek, bilkura hauek normalean ez. Zera, ederra. Benetan ere eskerrik asko partekatziarren ez. Helka, rizanen omentzen ari gara, hau kontauaz, Finlandiako ohitura kontauaz, eta hori denaia bilduta, esateko bakarra daukadana da, gora Helka. Gora Helka. Eskerrik asko. Bai, zuke orain, zango zenuke ama omenduta gero, amaren omenaldi hori eginda, da aitaren ere bai, bere garaian eginda, eta Euskal Herria zerbait ekarrik beharko litzatekela, hemen eriotza ohitura batzuk pixkat hobetotxuago egiteko? Ni beti horrekin hileta hain azkarre egitea, azkarregi irutzen zait. Hemen egiten danean, batzutan urrengo egunean egiten da. Eta hondikan gertuko jendea sok egoeran egon leike. Pentsatzen dut, beti lagungarria izaten da, ingurukoen laguntza hartzea, baina sok egoeran zaudenez agian etzea gai berotasun hori zuretzako hartzeko. Akordatzen naiz amarekin hor prozesu hortan, 3 aste horiek pasatzen dienean, nola baitzuk tratamentua ematen diozu, dolua martxan jartzen da, ingurukoekin hitz egiten duzu, eta gero eriotzan, hileta egunian lasaiago zaude, nola bait gauza batzuk asimilatuagoak. Eta urrutitik etortzen da jende horrekin, agian urte asko elkarrikusi gabe, lasaiago hitz egiteko gaizea, eta haiek ere, haien laguntasuna, akonpainamendua hartuko duzu. Eta hartzen duzun horrek, gero urteetan zehar eramango zaitu. Niri, sostengoa handia emantzian, egun horrek. Eta prestaketa lanek ere bai. Parte hartzeak eta denbora pixkatera egiteak. Bai, imaginatu ezaket, batian egiten danian, 2 egunetara egiten danian, agian oso prestatua zaude, baina agian etzea gai laguntasun hori hartzeko. Horrein proposatuko nuke aldaketa bat, baina, klaro, kontu asko zartzen dira hor. Mia, mila esker, gonbidapena onartzearren, mila esker partekatzearren, familiko eta zure bizitzako kontuiek, eta Finlandia ona ekartzearren, zati handi baten, eta mila esker etxeko atia zabaltzearren. Plazer bat, mila esker. Bueno, eta entzuleok, bukatu dugu gaurko saioa, hemengo hemen aipatutako gauza batzuk eta jarriko ditugu, da aurreko saioen berri ere jasoko duzuen ererkiaga.eusen eta plataformetan ere egongo dira. Eta beti esaten duguna, ondo bizi, eta hilarte bizi.